Kaixo, eskerrik asko Teknopolis ikusteko telebista piztu baduzue. Gaurko gaia hala ere kontrakoa da. Itzali ziren eta itzal daitezkeen gauzak izango ditugu hizpide. Bizia da itzal daitekeen gauzarik garrantzitsuena dudarik gabe. Bilboko Begoñako hilerrian lurperatuta dauden pertsonenak aspaldi itzali ziren. 2003an itxi egin zuten eta orain Orubea parke bihurtzeko proiektu bat dago. Aurretik ordea, desobiratu egingo ditu Arantzadik, urteetan aneortzi dituztenen gorpuak, joan zirenengandik ikasteko aukera aparta. Le realizaron una autopsia, ya vemos que tiene aquí un corte como muy perfecto. Begoñako argia izena du proiektuak eta argia ere itzali daiteke noski. Baina nahi ez dugunean argirik gabe gelditzea arazo bat da, arazo larria gainera. Itzalaldi masiboen mehatxua hitzetik hortzera dabilkigu azken aldian. Benetako arriskua ala alarma faltsua. Europako sare elektrikoa ongi ezagutzen duen aditu batengana jo dugu erantzun bila. Pilak erosi beharrote ditugun jakiteko, ez itzali telebista, ongi etorri Teknopolisera. Begoñako hilerriko ateak zabaldu eta hilobi eta panteoien artean historian atzera egingo dugu. Bide luzea egin du kanposantu honek, 1862an zabaldu zituen ateak. 18. mendera arte eliza barruetan lurperatzen ziren hildakoak, baina 19. mende hasieratik aurrera hilerrietan lurperatzeko agindua eman zuten. Bilboko udalak eta Begoñako udalak, orduan Begoña eta Bilbo bi udalerri independente ziren, eman zuten agindua, orduan bai, 1813an, bakoitzak bere aldetik, hilerri bat egokitzeko elizatik kanpora. Bilbok egin zuen hilerri txiki bat San Francisco konbentuaren baratzeetan, eta Begoñako basilikak egin zuen beste hilerri txiki bat Begoñako basilikako kanpoaldean. Bueno, laster txiki geratu ziren, eta gure kasuan, 1872an, erosi zituzten lursail hauek, bertan egiteko gaur egun ezagutzen dugun hilerria. Ordutik, 150 urte egonda hilerria zabalik, 2006an eten zuten bere jarduna, eta 2016an itxi zituzten ateak behin betiko. Hurrengo urteetan, herritarrek horrela erabakita, espazio hau guztiz eraldatuko dute, lur hauetan parke berde bat eraikitzeko. Horregatik Bilboko udalak eta Arantzabi zientzia elkarteak elkarlanean, hilerria usteko proiektua jarri dute martxan. Panteoi batzuk eta lurreko obiratze guztiak daude oraindik usteko. Desobiratzeekin batera, bertako memoria historikoa eta ondare arkitektonikoa jasotzeko ikerketa egiten ari da Arantzabi. Eta bisita gidatuen bidez eta hitzaldiak emanaz, lan horren zabalkundea egiten ari da. Hilerren sarreran badago lako dorrezka bat eta argi bat dago biztuta, guretzako dalako akandela bat moduan, eta lehenengo desobiraketa egin genuenean urriaren 9an, argi hori piztu egin zen, eta azkenengo desobiraketa egiten dugunean, orduan itzaliko da. Arantzabi zientzia elkartearekin elkarlanean antropologo, arkeologo, geologo eta kriminologo osatutako lantalde bat ari da indusketan. Haiekin batera, astero, unibertsitate ezberdin bateko ikasleek desobiratze lanetan laguntzen dute. Benetako indusketa batean parte hartzeko aukera ematen diete horrela, izan ere askorentzat, hau da ezurdurekin lan egiten duten lehen aldia. Egiten ditugun desobiratzeak egiten ditugu metodologia zientifikoarekin, hau da metodologia arkeologikoarekin eta antropologikoarekin, eta hasiera batean ematen du, badela olako prozesu nahiko hotz batez, baina bada modu bat ere bai, gorpuzki guztiei duintasun bat emateko, eta, exhumazio hori edo desobiratze hori, modu oso errespetagarrian egiteko. Indusketa lanak metodologia zientifiko eta arkeologikoaren bidez egiten dituzte. Makinak dira indusketan sartzen lehenak, metro bat lur kentzen dute jakin badakite eta hilobiratzeak hortik behera egiten zirela. Hilkutxa edo ezurdura agertzen den momentuan, makinak gelditu eta indusketatik ateratzen dira, eta arkeologo eta antropologo taldeak ekiten dio lanari.
Orduan, lehenengo egiten duguna da, lehenengo azaleratu gorpuzkiak. Lehenengo arrastoa gazten denetik, eskuz eta tresneria txikiarekin egiten dugu azaleratu. Behin azaleratzen denean, egiten da fitxa arkeologikoa, hau da, hartzen dira indusketari buruzko datuak, sekotatan dauden burua, hankak, sakonera, zestrauto diferente dituen lurrak ordurarte egin dugun ustuketan. Ordan betetzen da fitxa arkeologikoa eta gero betetzen da ere bai fitxa antropologikoa. Hildakoaren sexua, hiltzenean gutxi gorabehera zuen adina eta aurki ditzakegun gaixotasun guztiak zehazten saiatzen gara. Eta atentzioa ematen digun guztiari erreparatzen diogu. Hildakoaz eta garaiko Bilboko gizarteaz informazioa ematen digun guztia hartzen dugu kontuan. Azkenik, gorpuzkiak desobiratzen dituzte eta bakoitza bere poltsan jasotzen dute kode jakin batekin. Ondoren guztiak Bilboko hilerrira eramango bituzte, han erraustu eta Begoñako hilerriari eskainitako gune batean jasotzeko. Hildakoaren bizitzaren inguruan informazio asko jaso daiteke gorpuzkia aztertuz. Gaixotasunak, lan mota, egoera ekonomikoa. Informazio hori osatzeko lagungarriak dira baita ere hilobietan topatzen dituzten objektuak, baita hilobietan jartzen dituzten hilarriak eta eskulturak ere. Begoñako argia proiektua hilerriko ondare arkitektoniko eta artistikoa ere ikertzen ari da. Baitugu panteoiak, Sasoiko arkitekto eta eskultore entzutetsuak egin zituztenak, eta ditugu hemen eskulturak, Quintín de la Torre eskulturarenak, edo Higinio Basterra, Vicente Larrea, eta olako pieza oso garrantzitsuak, gure ustez balio handia dutenak, eta biharko parkearen parte izango direnak ere bai. Bien bitartean, EHUko geologo talde bat hilerrian dauden harri eta arroka guztiak aztertzen ari da, zer harri mota erabiltzen zituzten eta nondik ekarri zituzten jakiteko. Espero zitekenaren kontra, hilerriko elementu gehienak ez dira arearrizkoak, karearrizkoak baizik. Panteoien jabeek zuten gaitasun ekonomikoaren isla. Badago beste bitxikeriarik ere, panteoi batean harri volkanikoa aurkitu dute, hilerri osoan bakarra. Arantzabiko arkeologo eta antropologoek hilobiratutako pertsonen erregistroa daukate, baina 1933 eta 2003 urteen artekoa soilik. 71 urte lehenago hasi ziren hildakoak lurperatzen Begoñako hilerrian. Hortaz, jakin badakite, gorpuzki gehiago topatuko bituztela. Lurrazpian arakatzen hasia hala ikusi dute hilobiak lur maila ezberdinetan kokatuta daudela. Orduan, daude, sasoi ezberdinetako lur mailak, eta joaten ziren, hilerria txiki geratu ahala, lurraren maila, lurraren kota igotzen, eta enterramentu berriak egiten. Aurrak edo helduak izatearen arabera, gutxienez 3-4 maila aurkitu ditugu. Ez dakigu garai berekoak diren edo momentu historiko ezberdinetakoak. Bitxikeriaren bat ere topatu dute zurdurak aurkitu ahala, adibidez, obiratze batzuetan karea botatzen zutela. Badakigu historiako une batean legez erabaki zutela ezurdura guztiei karea bota behar zitzaiela, eta une batetik utzi egin zioten hori egiteari. Pentsatzen dut higiene lege bat izango zela, erabaki zutela hildako guztiei kare palakada bat botatzea gaixotasunik ez zabaltzeko. Desobiratzeekin amaitzen dutenean, bildutako informazio guztia datu base batean sartuko dute, eta garaiko gizarteari buruzko ondorioak atera ahal izango bituzte. Adin eta sexu guztietako hildakoak ditugu. Egia da, hala ere, asko eta asko adinekoak direla, eta hortaz, artrosi dezente ikusten da ezurretan. En relación a la edad, no es la patología degenerativa, han salido como muchos individuos. Atentzioa eman zigun aur asko topatu genituela eta horietako batzuk errakitismo zantzuak zituztela. Gaixotasun metaboliko bat da, D vitamina faltagatik eta elikaduragatik noski. Hilerrian bertan laborategi bat jarri dute, ezurduraren bat xeheago ikertu nahi dutenean erabiltzeko.
Bueno, la curiosidad de este individuo es que le realizaron Ezurdura honen bitxikeria da hildakoari autopsia bat egin ziotela. Hemen ikusten dugu mozketa perfektu bat duela autopsian egin ziotena. Correspondiente a la autopsia que le realizaron. Hilerrian badira 60 pertsona inguru gerra zibilarekin lotutako heriotza izan zutenak. Horietako gehienak frontean hildako soldadu gazteak dira. Eta badaude Bilboko bonbardaketetan hildakoak ere. 1937ko ekainean Bilbo frankisten eskuetan erori aurreko egunetan izan ziren bonbardaketetan hildakoak. Izena bizenez ezagutzen dituzte hildakoak eta hilerrian egiten ari diren bisita gidatuetara etorritako familiartekoen laguntzaz, haien historia osatzen ari dira. Horixe da besteak beste Margarita eta Carmenen kasua. Erregistroetatik bazekiten ama alabak Bilboko bonbardaketetan hil zirela, baina familiaren laguntzarekin istorioa osatu dute. Begoñako auzoan, Otxarrako baserrian, entzun zituzten sirenak, eta orduan, izan ziren entzetik, babeslekura bidea hartzera, ez? Baina, zoritxarrez, bidean zoazela, heldu ziren jauzizitzaizkien gainera bomba batzuk, ez? Ezken egiena zen, momentu horretan, Carmenek zeramala bere besoetan, bere hilabeterateko alaba. Ama hil zan, ordu batzuk berandago basurton, ama Carmen hil zan momentuan, baina, bere amak babestuta, hilabeterateko alaba horiek biziraun zuen. Eta gaur egun gabiltza bere bila gabiltza, bere izena Margarita Zeron Barzena da, 84 urte omen ditu, eta gabiltza bere bila, ez? Gerra zibileko desobiratzeak egiten dituen Arantzabiko lantaldeak Gogora elkartearekin batera, abendu hasieran egin zituen lehen 12 desobiraketak. Oraindik ordea lurrazpian gorpuzki eta historia asko dago argitara ateratzeko. Gaur egun QR kodeak kanposantuetan ere topa ditzakegu. Hilobietan kokatutako kodeak irakurriz, hildakoaren biografia, irudiak eta abar ikus daitezke. Eta zenbaitetan doluminak adierazteko aukera ere eskaintzen da. Hilerriak eta berrikuntza teknologikoak esaldi berean topatzea beraz, ez da ezinezkoa. Munduko zenbait txokotan, hilerri vertikal berritzaileak eraikitzen hasi dira, puntako teknologia darabiltenak. Tokioko honetan esaterako, 2000 aldaretik gora daude ledekin argiztatuta. Bisitariek txartela dimentsuak erabiltzen dituzte, hildako aideen kokapena ezagutzeko. Beste hilerri batzuetan dolugelak dituzte, eta beso mekaniko batzuek bertara helarazten dizute zendutakoaren errautskutsa. Azaroaren batean birala egin zen bideo hau. Hilobi gardenak dituen hilerri bat ote da? Ez, baina horixe zabaldu zen sarean. Informazio okerra zen, izan ere Txinako Jinshuko museoa da. Bere balio arkeologikoa dela eta 2006an gizateriaren ondare izendatu zutena. Bertan topatutako zenbait gorpu agerian utzi dituzte, eta asko dira horien argazkiak sare sozialetara igotzen dituzten bisitariak. Zer pentsatuko lukete bertan lurperatutakoek burua altxatuko balute? Haien garaian ez zuten hil ondoren mezuak bidaltzeko aukerarik, baina orain guk bai. Ghost aplikazioak, postmortem, norberak hautatutako pertsonei, bideoak, argazkiak, testuak zein ahots notak igortzeko parada eskaintzen du. Imaginatzen duzu bapatean hildako baten deia jasoko bazenuk, bihotzekoa emateko modukoa.
Kontua ez da, itzalaldi handi bat egongo den ala ez. Kontua da, noiz. Claudia Tanner, Austriako defentsa ministroak, 2021ko azaroan esandako hitzak dira. Txinan bezala, Europan ere itzalaldi masiboak gertatuko direla ziurtzat emanez. Austriako gobernuak herritarrei gomendatu die, 15 eguneko kanpaldi baterako bezala prestatzeko. Hau da, linternak, pilak, su txikiak eta janari erreserbak erosteko. Ez dira ari, ekaitz batek edo matxura batek sor dezakeen ohiko itzalaldi labur bati buruz. Lurralde handi bati eragingo dion eta denboran luzatuko den itzalaldi masibo batez ari dira. Kezka hori buruan, Mondragon Unibertsitatera etorri gara. Gurean ere horrelakorik gerta daitekeen ala ez argitzera. Jon Andoni Barrena, energia elektrikoko ikerketa lerroaren koordinatzaileari galdetuko diogu. Bueno, kaixo, Jon Andoni. Duela 2 urte, esango baligute, maskara jantzita egin behar duzue elkarrizketa. Ez genuen sinetxiko. Orain, itzalaldi masiboak omen datoz. Eta ez dakigu zer pentsatu. Urduri egoteko arrazoirik badago? Ez dago arrazoi handigirik urduri jartzeko. Ez beste edozein momentuta baino gehiago bintzat. Bueno, titular hori botako dugu, baina orain zergatia azalduko dugu. Txinan dagoeneko itzalaldi masiboak gertatzen ari dira. Ez dakit hori hemen gerta daitekenaren seinalea edo abisua den. Txinako sistema elektrikoa gurearekin ezin leike konparatu. Txinako konsumo elektrikoa urtetik urtera asko handitzen da. Beraien kontsuma igotzen duen nenean, generazioa be igotzen doaz, baina batzutan ez dira gai kontsumo pikotan gehien bat. Ez dira gai agian kontsumo guzti hori asetzeko daukaten generazio sistema guztiekin. Eta gero beste arazoa, ez da Txina munduan dago, azkenean dana interkonektatuta dago, eta beraiek azken aldian dauzkagun prezio igoerak bai gazean, bai petroleoan, eta beraiek egin bat ikatzean, ikatzezko zentral ugari dauzkate, beraiek sortzen duten energia gehiena ikatzezko zentralekin sortzen dute, ikatzaren prezioa be asko handitu da. Itzalaldi askoren arrazoia ez da izan teknikoki ezin dutela elikatu, baizik eta elikatuko balitz, kontsuma hainbesteko izango litzake, generazioa oso garesti izango litzakela. Beraz, Txinako gobernuak erabaki dau, askori, energia kentzea, eta prezioa kontrolatuta mantentzea. Hemengo agintariek ala ere esan dute hemen ezin daitekeela horrelakorik gertatu, ezta? Lasai egoteko mezua zabaldu dute. Besteak beste, Iberiar penintxula irla energetiko bat delako. Zer esan nahi du horrek, irla energetiko kontzeptu horrek? Kontzeptu horrek esan nahi duena da, ondoko herrialdeekin kontaktu askorik ez daukagula sistema elektrikoari dagokionez. Oso lerro gutxi, oso transmisio lerro gutxi, dauzkagu bai Frantziarekin, bai Portugalekin eta bai Marruekosekin. Sistema Espainiarra kontutan edukitzen badugu. Zein da gure joko zelaia, Espainia, Iberiar penintxula? Bai, Iberiar penintxula, baina Espainia, sare elektriko Espainiarra Portugalekin ez dago horren konektatuta. Beraz, sistema elektriko Espainiarra izango litzake gu Euskal Herri moduan konektatuta egongo ginaken sistema elektrikoa. Eta hori, Europarekin, adibidez, gainontzeko sistema sinkrono Europarrarekin, Frantziarekin badaude linea pare bat hemen Gipuzkoatik Frantziako konexioa, gero Kataluniatik beste konexio bat eginda dago, baina guztira 3 gigabatioko ahalmena dago gutxi gora bera. Hori momentuaren arabera gehiago gutxiago da, baina... Zeintzu dira hornitzen gaituen sare elektrikoaren ezaugarriak? Horrela, deskribapen zabal bat egin behar izango da beno. Gure sarea, adibidez, sare elektriko penintxularra oso interkonektatuta dago, oso mailatuta ditzen zaio. Beraz, lerroren bat erortzen bada beste lerro batzutatik energia hori, potentzia hori etorri daiteke, beraz, ikuspuntu hortatik arriskurik ez dago. Ezaugarri horrek egiten du itzalaldi masibo bat ia ezinezko? Oso banatuta egote horrek? Ikuspuntu tekniko gaitik,
oso zaila da. Ezinezkoa danik esatea, ezin dugu inoiz esan, ezinezkoa ez danik, baina oso zaila da arazo teknikoren bategaitik, oiatako itzalaldi bat egotea. Hornikuntza arazoen gaitik, itzalaldiak, hornikuntza arazoen gaitik oso zaila da, ze teknologia askotatik elikatzen gara. Sare elektrikoa elikatzen duten generazio sistemak oso anitzak dira eta oso sakabanatuta daude. Beraz, gurean itzalaldi masibo bat gertatzeko arriskua oso txikia da. Orain dela gutxi arte, gure entxufeetara iristen den argindarraren zatirik handiena teknologia nuklearretik zetorren. Gaur egun ordea, energia eolikoa da elektrizitate gehien sortzen duena. 2021ean nuklearra gainditu baitu lehen aldiz. Izan ere, energia berriztagarriak gero eta gehiago instalatzen ari dira eta hauek lehenesten ditugu sare elektrikora konektatzeko. Eolikoa, fotovoltaikoa, termosolarra eta hidroelektrikoa. Baina berriztagarriak eguraldiaren menpe daudenez, eguzkirik edo haizerik ez dagoenean ez dutenez energiarik sortzen, oraindik zentral termikoetara jo behar dugu unean uneko energia eskariari aurre egiteko. Ikatzezko zentralak ixten ari gara ingurumen arrazoiengatik eta gasez hornitzen diren ziklo konbinatuko zentralak jarri behar ditugu martxan. Argindarraren fakturak argi erakusten duen moduan, gasaren prezioa asko igo da azken urtean. Helburua beraz, zentral termikoak alde batera uzten joatea da, eta energia berriztagarrien aldea apustu egitea. Eguraldiaren menpe egoteak baina, energia iturri ezegonkor bihurtzen ditu berriztagarriak. Fotovoltaikoaren kasuan, nahikoa da laino bat igarotzea, segundo gutxian energia asko sortzetik ezerez sortzera pasatzeko. Haizearekin gauza bera gertatzen da, eta oso zaila da fenomeno meteorologiko horiek aurre ikustea. Bestetik, orain arte energia zentral gutxi batzuetan sortzen zen, eta orain berriz, berriztagarrien instalazio txiki mordoa daude sarera konektatuta. Horrek guztiak sarearen kudeak eta zailtzen du. Azken finean, gure sarean behar dugulako energia edo potentzia oreka bat. Bai? Kontsumitzen dena, jendeak kontsumitzen dauena, une oro, generatzen egon behar gara. Zer gertatzen da? Energia berriztagarrien kopurua asko handitzen baldin badugu, kontsumo hori eta generatzen gabiltzana, une oro deskonpentsatzen ari dela. Eta horrek reflejo zuzen badauka gure sarearen kalitatean, nolabait esateko. Teknologia berriztagarriek sortzen duten energia kontsumoarekin orekatzeko ezinbestekoak dira metatze sistemak. Zentral hidroelektriko batzuek badute aukera hori, energia behar ez denean ura punpatzen dute presan gora, behar denean berriz elektrizitate bihurtzeko. Baina presek ere kalteak eragiten dituzte ingurumenean eta hala ezpalitz ere ez dira nahikoa gaur egun sortzen den energia berriztagarri guztia orekatzeko. Mondragon Unibertsitatean baterietan oinarritutako metatze sistemak txertatzen dituzte sare elektrikoaren kudeak eta hobetzeko. Egiten gabiltzana da, edo tendentzia arginetako bada, baterietan oinarritutako energia metatze sistemak integratzea sare hortan. Hori beste herrialde batzutan egiten ari da, hemen estatu mailan behintzat oraindik ez hainbeste, baina bai ikusten dugu hori izango dela etorkizuneko erronka bat horrek integratzea, baina baita soluzioetako bat. Laborategi honetan, sare elektriko txiki bat eraiki dute esperimentuak egiteko. Gauzak fisikoki probatu aurretik simulazioak egiten dituzte ordenagailuan. Adibidez, sarearen egoera ezberdinak irudikatzen dituzte edo energia berriztagarriek egindako ekarpen ezberdinak, kontsumo ezberdinak, hornikuntza arazo baten aurrean sistemak nola erantzuten duen ere ikusten dute. Gu bai saiatzen gara, energia berriztagarri sistema horiek eta baita energia metatze sistema horiek sareari nolabait laguntzen, saiatzen gara
kontrol algoritmo adimendun batzuk sortzen, sareari laguntzen diotenak. Sarea robustoagoa egiteko, ez bakarrik kondizio normaletan, eta kalitate hobeto edukitzeko, edo oreka hobe edukitzeko, baizik eta baita, arazoren bat gertatzen denean sare horren baitan. Energia berriztagarriek gaur egun dituzten arazo nagusiak gainditzeko, Smart Grid edo sare adimendunak gako izango dira etorkizun hurbilean. Bueltatu gaitezen itzalaldietara. Nire itzalaldia entzuten dudanean zera etortzen zait burura. Etxean nola labea, labadora, dena batera pizten duzunean, argia joan egiten da. Hemen gertaliteke horrelako zerbait alegia instalatuta dugun edo sortzen dugun energia, potentzia instalatu esaten den hori, nahikoa da kontsumitzen dugun energia behar hori asetzeko? Hemen sistema elektriko Espainiarrean fikatzen bagara, kontsumo piko altuenak duela 10 urte baino gehiago gertatu ziren, eta errekorra 46 bat gigabatikoa izan zen, eta instalatutako potentzia 100 gigabatotik gorakoa da momentu honetan. Sortze ahalmena. Sortze ahalmena. Egia da, 100 horretatik asko berriztagarria dela, eta berriztagarri hori, haizea eguzkia dagoenean sortzen dugu, eta bestela ezin dago sortu. Baina berriztagarri hori kenduta ere, gainontzeko teknologiakin, piko maksimo hori ere elikatzeko gai esango litzake sistema elektrikoa. Hala ere, Europako zenbait herrialdek beraien herritarrei gomendioa edo aholku egin diete, janaria, pilak, hori guztia etxean izateko itzalaldiak gerta daitezkelako. Esageratzen ari dira? Badago horren atzean benetako arrazoirik? Bueno, arrazoi objektibo askorik ez dago orain beldur gehiago egitzeko duela urte batzuk baina. Sistema elektrikoa... Baina, mezuak hor daude. Bai, mezu horiek gehien bat Austria gaitik galdetuko duzu hori, Austriako gobernuak eman dituen mezuen gaitik. Austriako sistema elektrikoa ez da guk daukagun sistema elektrikoaren berdina. Austriak kontsumo handia daukan momentuetan, dependentzia handia dauka bere ondoko herrialdeek sortzetutako energia gaitik. Bera ez da gai bere kontsumo pikoak hornitzeko, gehien bat berriztagarriak generatzen ez duten momentutan. Beraz, Alemaniatik datorren energia eta Poloniatik datorren energiaren dependentzia handia dauka, hori alde batetik, eta gero beste alde batetik itsasorik ez dauka, eta gas iturri bakarra Rusiatik datorren gaza da. Beraz, arazo geopolitikoren baten gaitik, gas hori gabe gelditzen bagara, orokorrean Europa Rusiako gas gabe geratu ezkero, Austriak arazoak ikusten ditu ikuspuntu hortatik. Bueno, Jonandoni, eta hortaz ere egingo dut erosi ditudan pila guztiekin. Pilak eukitzea behin bez ez dator gaizki. Zuk erosi pilak, baina gehiegi bez. Hori da, eskerrik asko. Ez horregaitik. Argia biziarekin lotzen dugu, baina argirik gabe ere pizten da bizia zenbait lekutan. Itsasoaren ondoko ur sakonetan adibidez. Eremu afotikoa uraren uhertasunaren araberakoa da, baina 200 metro inguruan hasten da. Harago, eguzki argiaren 1% baino ez da iristen, eta jaisten jarraitzen badugu, ez da hori ere. Argirik gabe fotosintesirik ezin da egin, hortaz landarerik ez dago, baina bai bestelako animalia bitxi batzuk. Inguru horretan bizirauteko hainbat estrategia garatu dituzte hango biztanleek. Urtsuak presioa jasateko, bioluminiszentzia eta aho handiak eizean egiteko, iturri hidrotermalen berotasuna baliatzea, goiko geruzetatik erortzen den materia organikoa biltzeko teknikak. Gaurko saioak ezer argitu badizue gusturagoaz. Datorren astera arte, agur!